Maxim, gero ez da hurbilago zaude, gaurkoan bigarren San Roman sari honetan, nola junda gaurkoa? Oso gogorra izan da, mugimendu asko eta bukaeran esprintean hasi arraskarrago izan da. Nola izan da lasterketa, zei esaldi handi batekin dinezue aurrerako bidea? Bigarren itzulian atera da talde handi bat, 30-ekoak, 5 ginen eta hor pixka bat saiatu gira kontrolatzen lasterketa, ez berriro aurrera joeten beste grupa batzuk. Talde guztietan beti txirrindulari bat ginoen eta aurrera lasterketa oso egin dugu. Aukera honitz jokatuta, azkenan zuri egokitu zaizu esprintatzea Kastillaren aurka. Hori da azkenan bost ailegatu gira eta nekien hasier indartsu zela horrelako esprinte batean. Eta saiatu nahiz aurrerago esprintea hasten, ere indartsu izan da hasier eta berak merezi du. Pasaren astean den laugarren, maila oso onak erakutsita, gaurkoan bigarren, abuztua ondo hasten ari zara, udara ondo iritsi zea, eta ikusi behar dugu, ze horrendik ere bi lasterketa politik iritzen dira asteburu honetan. Hori da, saiatuko gira hobeto egiten eta beti bezain hoberen egiten. Zoriak, Maxim. Mila esker.